Mercedes-Benzek Gasteizen duen fabrikan gaude. Puntu honetan hasten da azken muntaketa katea. Mutur batetik karrozeria sartzen da, biluzik, eta beste muturretik autoa irteten da goitik behera apainduta. Tartean, 10 lerro, 100 langile eta hainbat robot. Ibilgailu bakoitzarentzat programatutako piezak gehitzen dituzte. Bimila eta 2006an, 155.400 auto ekoitzi ziren hemen. Autoetako bakoitza bakarra da, 500 karrozeria mota programatzen dira. 70 kolore baino gehiago margotzen dira, eta 500 eta 70 ekipamendu berezi baino gehiago instalatzen dira. Kombinazioak ez dira infinitu matematikoki, baina informatikaren laguntzarik gabe ezinezkoa izango litzateke hori guztiak kudeatzea. Duela urte batzuetatik genomarekin egiten dute lan. Langileentzat diseinatutako software bat da, pieza bakoitza dagokion autoan jartzen dutela ziurtatzen die. Cuando se generó la idea de producir un nuevo modelo en Mercedes, a nosotros nos generó también una necesidad de... Auto modelo berri bat ekoizteko ideia sortu zenean, informazioa muntaketa lerrora eramateko eskakizuna zorroztu egin zen. Sistema bizkor eta oso malgu bat behar genuen, prozesu eta gailu askotara egokitzeko gai izango zena. Incluso muchos dispositivos diferentes que tenemos en la fábrica. Entonces, eso nos llevó la... Ez genuen software garatzaile soil bat behar, aldakortasun hauek ikertzen, esperientzia zuen norbait behar genuen, eta horregatik jo genuen Mondragon Unibertsitatera. Este tipo de variabilidades. Y ahí salió Mondragon Unibertsitatea y con ello lo hicimos. Beharra zan, ez ikia aplikatibo mordoa. Bakarra izatea oso flexiblea, ez? Eta hori zan euren beharra. Bere funtzioa da langileari seguridadea ematea. Genomak baieztatzen digu egin dugun lana. Honek esan nahi du, akats bat egiten duguna, sistemak esaten digu txarto egin dugula eta guk konpondu dezakegu. Egunero 289 erabiltzaile desberdinek egiten dute lan sistema informatiko honekin. Hemen, ateen barrualdea muntatzen dute. Piezak atean jarri ondoren, eraztun honekin baieztatzen du horiek zirela jarri beharrekoak, eta ez beste batzuk. Ateetakoak pieza gutxi batzuk dira. Fabrika osoan askoz ere gehiago jartzen, edo bertako hizkeran sekuentziatzen dira egunero. Guztira, 153.640. Egunean zehar, langileek 207.000 ekintza erregistratzen dituzte genoman. Ateak prest daude, muntaketa lerrora eramango dituzte berriz. Fabrika oso handia da, material asko mugitzen da egunero. Gauzak behar duten tokira doazela ziurtatu behar dugu. Abia puntuetako bat hau da, hemen barrukoentzat supermerkatua. Orga hauetan sartzen dute ondoren muntaketa lerroetara eramango duten materiala. Orga bat, auto bat. Aurrekoa hurrengotik desberdina. Momentu honetan supermerkatu batean gaude. Supermerkatu honetan egiten duguna da, kotxe bakoitzak behar dituen pieza guztiak sekuentziatzen ditugu. Horiek dira adibidez, kotxe batek behar dituen piezak. Eta sistema genomak ematen dizkigu behar ditugun informazioak. Langileek eskumuturreko hauekin lan egiten dute. Orgak bete eta piezak baieztatzen dituzte.
Eragiketa guztiak pantailetan jasotzen dira, eta lana bukatzeko falta den denbora ere bai. Minutu gutxi barru, orga honek 6. lerrorantz atera behar du. Telebista pantailak, tabletak, eskumuturrekoak, eraztunak edo PDak erabiltzen dituzte. Genomak guztietan funtzionatzen du. 2014an hasi ziren genomaren lehen bertsioarekin lanean, eta harrez gero muntaketa kate osora zabaldu da. Gaur egun ezinbestekoa da lanerako. Es muy sencillo de usar, es muy intuitivo. Oso erraza da, erabiltzaileak erraz ikasten du nola erabili. Segituan ohitzen da sistemara eta segurtasun handia ematen dio. Lo que está haciendo lo está haciendo bien. Erabiltzeko erraza izateaz gain, genoma oso malgua da. Malgutasun horri esker, errazagoa da aplikazioa mantentzea eta prozesu berrietara egokitzea. Mantenimendua da gero aplikatiboa nola mantendu. Egiten badugu 10 berzio desberdinak, mantenketa asko igoten da. Orduan, bat bakarra egukitea eta funtzio berdinak erabiltzen badugu prozeso desberdinetan, mantenketa azkarragoa eta hobeto izango da. Eta baita ere, beharrak berriak urteten badira, zeratik beti sortzen dira enpresan gauza berria. Eta gauza berri horrei tratamentu bat behar dute. Orduan, genomakin lortzen dugu tratamentu hori eman. Fabrikatik ateratzeko ia prest daude ibilgailuak. Genoma irten da dagoeneko. 2017ko urtarriletik Mercedes-Benzek Buenos Airesen duen fabrikan erabiltzen dute, eta instalazio gehiagotara eramateko aukera aztertzen ari dira. Euskal Herrian garatutako software bat taldearen beste fabriketara esportatzea, arrakasta handia da Mercedes-Benz Vitoriarentzat eta Mondragon Unibertsitatearentzat.